Bideo honetan hemen dagoen funtzio hau irudikatuko dugu. Eta horretarako hasiko gara definizio eremua zehazten, bai? Bueno, funtzio honen definizio eremua zehazteko funtzioa razionala danez, lehenengo eta behin aurkitu behar dugu xen ze balioekin izendatzailea 0 egiten dan. Bale, eta balio horiek kalkulatuta ditugunean definizio eremutik kanpo utzi behar ditugu. Orduan, hasiko gara izendatzailea berdin 0 egiten, bat ken x berbi berdin 0. Bueno, orduan hau geratzen zaigu bat berdin x berbi, eta orain berbi hori pasatzen da beste aldera erro moduan, beraz, plus minus bat izango da xen balioa. Hau da, x denean plus minus bat, izendatzailea 0 egiten da. Orduan, balio hauek definizio eremutik kanpo utzi behar ditugu. Beraz, definizio eremua izango da R osoa ken plus minus bat balioak. Bueno, bagoaz orduan asintotak kalkulatzera, eta hasiko gara asintota vertikala kalkulatzen. Asintota vertikalak aurkituko ditugu aurkitzekotan definizio eremutik atera ditugun balioetan. Orduan gogoratzen basarete, lehen definizio eremuan jarri dugu R osoa ken plus minus bat. Bueno, horrek esan nahi du asintota vertikalak badagoz, egon behar direla plus minus batean. Orduan, zer da egin behar duguna ziurtatzeko edo konprobatzeko benetan asintota vertikalak diren? Funtzioaren limitea kalkulatu behar dugu minus batean eta plus batean. Eta kasati 0 motako indeterminazioa ematen badu, orduan asintota vertikala dago. Kasu honetan ikusten dozue bietan ematen duela bat zati 0. Orduan argi dago kasati 0 motako indeterminazioa dela eta asintotak direla. Orduan ikusten dozuen bezala, hemen grafikoan plus minus bat balioetan asintota vertikalak irudikatu ditu. Baina ez dira bakarrik irudikatu behar, identifikatu behar dira ere bai. Orduan jartzen dugu asintota vertikala x berdin minus bat. Eta asintota vertikala x berdin bat. Horrela osorik egongo litzateke. Orduan, orain zer da egin behar duguna? Konprobatu behar dugu asintotaren alboetan, eskuman eta eskerrean, funtzioa plus infinitorantza joango dan edo minus infinitorantza joango dan. Hau da, kalkulatu behar ditugu asintoten albo limiteak. Orduan, hasiko gara x berdin minus bat asintotarekin. Eskerretik hurbiltzen baldin bagara, minus batera eskerretik hurbiltzen baldin bagara, oso hurbil dagoen balio bat izan zitekeen, minus bat, 0,00 bat adibidez. Zer gertatzen da minus bat, 0,00 batekin? Begira, zenbakitzailea positiboa geratuko zaigu, baina izendatzailea geratzen zaigu negatibo. Eta orduan, plus zati minus, minus. Horrek esan nahi du, minus baten eskerretik funtzioa joango dela berantza. Orduan egiten dugu gezia berantza. Bueno, bagoaz orain eskumatik, bai? Minus baten eskumatik hurbiltzen baldin bagara, oso hurbil dagoen balio bat izan daiteke minus 0,bederatzi. Bueno, zenbakitzailea positiboa emango du berriro ere, x berbi dugulako, baina izendatzailea emango du kasu honetan positibo. Orduan geratzen zaigu plus infinito. Horrek esan nahi du eskumatik plus infinitorantza doala, hau da, gorantza. Bagoaz beste hurrengo asintotarekin, x berdin bat asintotarekin. Eskerretik hurbiltzen baldin bagara, oso hurbil dagoen balio bat izan daiteke 0,bederatzi. Kasu honetan, zenbakitzaileak ematen du positibo eta izendatzaileak emango du positibo ere bai. Orduan plus infinito ematen du. Horrek esan nahi du eskerraldetik funtzioa plus infinitorantza doala, hau da gorantza, eta egiten dugu horrela gezia. Zer gertatzen da eskumatik? Eskumatik oso hurbil dagoen balio bat izan daiteke bat, 0,00 bat. Orduan, zenbakitzailea emango du positibo, baina izendatzailea negatibo. Orduan geratzen zaigu minus infinito. Orduan, gezia eskerretik egingo dugu berantza, minus infinitorantza. Bueno, aztertu ditugu asintota vertikalak, orain aztertuko ditugu horizontalak. Asintota horizontalak aztertzeko egin behar duguna da funtzioaren limitea kalkulatu plus infinitoan eta minus infinitoan. Aztertzen ari gara zein da funtzioaren joera plus infinitoan eta minus infinitoan. Hau da, ikusiko dugu egonkortuko den eta asintota horizontalak aurkituko ditugun, edo ez da egonkortuko eta plus infinitorantza edo minus infinitorantza joango dan. Bueno, orduan, kasu honetan, limite honen balioa zelan kalkulatuko dugu? Begira, zenbakitzailea eta izendatzailea maila berekoak direnez, koefizienten arteko zatiketa egin behar da. Honen koefizientea da bat, eta honena minus bat. Orduan, bat zati minus bat, minus bat.
Bale, orduan ikusten dugun bezala, funtzioa infinitoan plus infinitoan egonkortu egiten da minus batean. Orduan asintota horizontala dago plus infinitoan. Eta minus infinitoan zer gertatzen da? Begira, kasu hauetan egiten duguna da moldatu egiten dugu, ezta? Kalkulatzen dugu limitea, momentu bat, moldatu egiten dugu limitea izateko plus infinitoan. Eta egiten duguna da x dagoen lekuetan minus x jartzen dugu parentesiekin. Gertatzen dena da hemen bi x-ak berbi eginda daudela, eta orduan berbi honek egiten duena da negatibo hau desagertarazi. Orduan geratzen zaigu azkenean hemengo goiko adierazpen honen modukoa. Orduan, limite honen emaitza ere izan beharko da minus bat. Vale? Momentu bat, minus bat. Orduan, argi dugu asintota vertikala dagoela, plus infinitoan eta minus infinitoan funtzioa egonkortu egiten da minus batean, hau da gero eta gehiago hurbiltzen joango da minus batera, orduan irudikatuko dugu funtzioa, asintota. Gutxi gora bera hor egongo da, momentu bat, zuzenkiarekin noa. Vale, orduan. Ez da erresa. Vale, gutxi gora bera, atzinduko ditut hemendik agertu diren marra hauek. Vale. Eta orain asintota irudikatzeaz aparte identifikatu behar da ere bai, orduan asintota horizontala i berdin minus batean. Orain zer egin behar dugu? Konprobatu behar dugu plus infinitoan eta minus infinitoan funtzioa minus batean egonkortzen danean, egonkortzen dan minus baten gainetik edo azpitik. Eta horretarako zer egingo dugu? Begira, infinitoan ordezkatuko dugu oso handia dan balio bat, adibidez 1000. Orduan, ordezkatzen baldin badugu 1000, bai, hau da, hartzen badozue 1000 balioa eta funtzioan ordezkatzen badozue, ikusiko dozue ematen duela minus 1,000 eta ez dakitzen bat 0 gehiago eta azkenean bat. Balio hau, minus 1,0000 bat, badago minus batetik oso hurbil, baina goiko partetik edo beko partetik. Beko partetik egongo litzateke, minus 1,000 bat, minus bat baino txikiagoa dalako, bai? Orduan horrek esan nahi du, infinitoan asintotaren azpitik joango dala. Horrela, bale? Hemen jarri dezakezue emaitza, edo bestela jarri dezakegu ere bai modu honetan, minus bat, eta hemen goian egiten diogu minus bat. Minus honek esan nahi du azpitik, bale? Horrela utzi dezakezue emaitza, edo bestela horrela utzi eta listo, Minus infinitoan zer egingo dugu, ordezkatuko dugu oso txikia dan balio bat, minus 1000 adibidez, f minus 1000. Eta hemen ere bai, minus 1000 ordezkatu behar dugu funtzioan, eta ikusiko dozu ematen duela minus 1,000, eta ez dakitzen bat 0 gehiago eta bat. Orduan horrek esan nahi du minus infinitoan ere funtzioa azpitik doala. Orduan horrela egingo dugu funtzioa. Orain jarraituko dugu eta kalkulatuko ditugu ebaketa puntuak. Ebaketa puntua kalkulatzeko egin behar duguna da x berdin 0 eta y berdin 0. Orduan, x berdin 0 egiten badugu eta ordezkatzen badugu funtzioan x berdin 0 ikusten dozu ematen duela 0, y berdin 0. Eta y berdin 0 egiten badozu ere aurkituko dugun puntu ebaketa puntua izango da bardina, 0,0 puntua. Orduan, horrek esan nahi du, hemen, momentu bat, beste kolore batekin egingo dut, hemen justo 0,0 puntuan ebaketa puntua daukagula. Eta identifikatzen dugu grafikoan, gogoratu ebaketa puntuak identifikatu behar direla. Momentu susten dugu balio taula eta pasatzen gara puntu nabarmenak eta monotonia aztertzera. Baina bukaeran, pausu guztiak eginda ditugunean ikusten badugu puntu gehiago behar ditugula, balio taula hau osatuko dugu puntu gehiagorekin. Orain, puntu nabarmenak eta monotonia. Puntu nabarmena kalkulatzeko egin behar duguna da deribatua berdin 0. Orduan hasiko gara funtzioa deribatzen. Funtzioa razionala danez, zatiketaren formula aplikatu dut deribatzeko. Orduan ikusten duzu hemen izendatzailea berbi egindo dala, eta zenbakitzailean egindo dana izan da goikoaren deribatua biderbekoa, ken goikoa biderbekoaren deribatua. Hau garatzen badozue, ikusiko dozue helduko garela adierazpen honetara. 2x zati, bat ken x berbi eta berbi. Orduan, deribatua berdin 0 egiterakoan, adierazpen hau berdin 0 egiten dut. Orduan, zer gertatzen da hemen, izendatzailea beste aldera pasatzen dela biderkatzen eta bider 0 egiterakoan desagertzen da. Orduan, geratzen zaigu 2x berdin 0. Horrek esan nahi du xen balioa izan behar dela 0.
Orduan begira, lortu dugu puntu singular bat edo puntu nabarmen bat. X berdin 0 puntua. Oraindik ez dakigu puntu hau izango da maximo bat, minimo bat edo inflexio puntua. Horretarako egingo duguna izango da taula hau. Hemen dagoen taula beteko dugu. Hasiko gara. Lehenengo errenkadan jarriko dugu aztertzera goazena. Lehenengo errenkadan aztertzen dugu funtzioaren joera. Orduan jartzen dugu funtzioa. Bigarren errenkadan aztertzen dugu deribatuaren zeinua. Eta beti esaten dugu hemen goian dagoen marra hau islatu behar duela nolabait funtzioaren definizio eremua. Funtzioaren definizio eremua da R osoa, hau da, minus infinitotik infinitora, plus minus bat balioak kenduta. Balio horrek atera behar ditugu. Horregaitik jarriko ditugu hemen balio horrek. Aterata egongo dira edo moztu egiten da nolabait funtzioaren definizio eremua. Balio hauen artean jarriko dugu asintota vertikala. Balio hauen alboan, artean uste dut esan dudala, alboan, Zergaitik jartzen dugu asintota vertikalak direla, bestela esken ahaztuko gara. Gero hasten garenean hemen gora, bera, ez dakit zer jartzen, ez badugu zehazten, hau asintota dala, gero pentsatuko dugu maximo bat dala, minimo bat dala edo inflexio puntua. Eta ez, honek minus bat eta bat balioak ez daude hemen puntu nabarmenak direlako. Hemen daude asintotak direlako. Eta funtzioa nolabait moztu egiten dabelako. Orduan, asintotak jartzeaz aparte, jarri behar ditugu ere bai taula honetan puntu singularrak. Kasu honetan puntu singular bakarra. X berdin 0. Orduan jarriko dugu minus bat eta bat artean. Eta orduan orain hasiko gara aztertzen deribatuaren zeinua tarte bakoitzean. Orduan, tarte honetan deribatuaren zeinua aztertzeko hartuko dugu minus bat baino txikiagoa dan balio bat. Adibidez, minus 2. Eta deribatuan ordezkatuko dugu. Deribatuaren zeinua aztertzen baldin bagaude, deribatuan ordezkatu beharko dugu. Ez jatorrizko funtzioan. Orduan, minus 2 ordezkatzen badugu deribatuan, ikusten duzuen bezala, emango du negatibo. Izendatzailea, deribatuaren izendatzailea beti emango du positibo berbi eginda dagoelako. Baina zenbakitzailean nik x-ean balio negatibo bat sartzen badot, zatiki guztia negatiboa geratzen zait. Orduan, deribatuak ematen du minus, beraz, funtzioa tarte honetan da beherakorra. Minus bat eta 0 artean balio bat izan daiteke minus 0,5. Oraingoan ere bai, deribatuak negatiboa emango du, eta orduan izango da beherakorra berriro ere funtzioa. Begira, hemen, adi, minus batean, esan dezakegu inflexio puntua dagoela, bera eta bera egiten duelako? Ez. Zergaitik ez, minus bat hau ez dalako puntu singularra. Hau ez dago hemen derivatua berdin 0 egiterakoan minus bat balio batera dalako. Hau hemen dago asintota vertikala dagoelako. Orduan, asintota vertikal bat, da asintota, ezin da izan inoiz puntu singular bat, ez da funtzioaren puntu bat. Orduan, bera eta bera ikusiarren, hau ez da inflexio puntua. Jarraitzen dugu, 0 eta bat artean hartzen dugu balio bat, adibidez 0,5, eta ordezkatzen badozue deribatuan, ikusten duzuen bezala, emango du positibo. Horrek esan nahi du, hemen funtzioa dela gorakora. Eta orain bai, begira, 0 hau bada puntu singularra. Taulara ekarri dugu aztertzeko ze puntu singular mota dan. Hemen ikusten dugunez, bere eskerrean funtzioa beherakorra dela eta gero gora egiten duela, horrek esan nahi du 0 hau izan behar dela minimo bat. Orduan jarriko dugu hemen alboan, minimo. Eta azkenengo tartearekin goaz, bat baino handiagoak diren balioekin, adibidez 2, hemen ere positiboa izango da, ematen du, zeinu positiboa ematen du derivatua, orduan funtzioa gorakorra izango da. Eta hemen ere bai, gertatzen dena da, plus bat hau asintota vertikala dala. Hau da, gora eta gora egin arren, ez dugu pentsatu behar hau inflexio puntua denik. Inflexio puntua izateko lehenengo deribatutik, edo lehenengo derivatua berdin 0 egiterakoan, lortutako balio bat izan behar da. Eta gainera, gora eta gora edo bera eta bera eman behar du. Bestela ez da inflexio puntua. Orduan, orain egingo dugun izango da, taula honetan lortutako informazioa jarriko dugu. Orduan, lortu duguna izan da, alde batetik minimo bat. Badakigu funtzio honek minimoa duela x berdin 0 puntuan. Orduan, ordezkatzen baldin badugu x berdin 0 puntua funtzioan, ikusten duzuen bezala, ematen du 0. Hau da, 0,0 puntua minimo bat da. 0,0 puntua hemen dugu.
Orduan, minimo bat denez, egingo diogu horrelako kurba bat, bale? Argi izateko hor minimo bat daukagula. Gero, badakigu funtzioa ere bai, beherakorra dela, momentu bat, beherakorra, minus infinitotik minus batera eta batetik zerora. Eta gorakorra, momentu bat, orain, zerotik batera eta batetik infinitora. Kontuz hemen, erratu eginaz, oraintxe bertan konturatu naz, hau da minus bat, kontuz hemen, bale? Venga. Bueno, azkenengo pausua da ja funtzioa irudikatzea. Kontua da, lortu dugun informazio guztiarekin, nik ez dakit beharrezkoa ikusi dut punturen bat gehiago lortzea. Horregaitik egin dut hemen ikusten duzuen balio taula hau. Balio taula honetan kalkulatu ditut minus 2, minus 0,5 eta plus 0,5 puntuak. Eta, puntu horrek kokatu ditut grafikoan, eta orduan horrela, ez dakit, funtzioa irudikatzerakoan, seguritate gehiagorekin irudikatuko dut. Orduan, zelan egiten da orain hau, hasi bergara eskerretik. Ni hasten naiz eskerretik eta eskumarantza noa. Eta orduan eskumarantza noanean, banoa lotzen aurkitzen ditudan irudiak. Orduan, aurkitzen dudan lehenengo irudia izango litzateke gezi hau. Orduan, gezi hau, irudikatzen dut. Eta orduan, irudia izango litzateke puntua. Hau, puntua. Eskumarantza noa eta aurkitzen dut hemen behan dagoen gezia. Jarraitzen dut eskumarantza eta aurkitzen dut hemen goian dagoen gezi hau. Ondoren, dator puntu hau, gero minimoa, gero berriro ere beste puntu hau, eta gero ja goruntz doan gezi hau. Eskumarantza goaz eta aurkitzen dugu minus infinitora doan adar asintotiko hau, gero puntua, eta azkenik adar asintotiko hau. Orduan, jazta, badaukagu funtzioa irudikatuta. Hau izango litzateke.